Kaixo lagunok, ahozkoaren grabazio egin behar dugunez, Audacity programa erabiliz ahotsa nola grabatu ikusiko dugu bideo honetan. Lehenengo eta behin, programa hau internetetik deskargatu eta zure konputagailuan instalatu behar duzu. Ondoren, escritorioko ikonora joan, ireki eta ahotsa grabatzen hasiko gara. Nire gaia oporren ingurukoa da. Oporrak oso importanteak dira. Izan ere, denok behar ditugu oporrak eguneroko bizitzan jarraitu ahal izateko. Bueno, horrela hitz egingo genuke, gaia bukatu arte. Tresna honek baditu editore batzuk, adibidez Guraizak, aukera dezakegu, hemen adibidez aukeratu dut, zati bat, eta Guraizekin zati hori moztu egingo dut. Edo, honekin berriro, erantzi. Orduan, editore bat badugu, grabazio hori nola edo hala konpontzeko. Adibidez, hasieran hutsune utzi badut, entzungo dugu, baina hutsune utzi badut, borratu egingo dut. Horrela adibidez, orain proba jarriko dugu zeiken dut. Nire gaia, oporren ingurukoa da. Oporrak oso importanteak dira. Ze ondo hitz egiten dudan, Grabazio egin dugunez, gorde egingo dugu. Irakasleari bidaltzeko berena MP3 formatua da, beraz, exportar como MP3 aukeratuko dugu, izena jarri, ahozkoa bat, adibidez, eta gorde egingo dugu. Etiketatzeko tresna bat aterako zaigu. Ez da beharrezkoa etiketatzea, baina nahi baduzu etiketatu, ahozkoa bat, artista nire kasuan Jon, album, euskara munduan. Onartzeko esan, eta honezkero gordeta egongo da. Audacityko grabazio gorde nahi baduzue, guardar proyecto como. Horrela aukera izango duzue beste egun batean ere nahi izanez gero editatzeko. Nik ez dut gordeko. Beraz, kanzelar esango dio. Edo no. Ikusten duzuenez, ahozkoa bat grabazioa hemen dago eta entzuteko moduan. Fitxategi horixe bidali behar didazue niri. Animo, ez da hain zaila eta laster arte, agur!